emakume gazte bat da, 27 urte zituen eleberrio hau, honen noski berezezko jatorrizkoa, Normal People idatzi zuenean, beraz gaur horrein 30 eta ez da gutxi. Idatzi ditu. Beraz gaztea da bai, baina idazle da. Salibuni, idazle bat, plandarra, idazle petotetoa, idazle. Bueno, ez dugu bera gurekin bai ordea bere euskarazko ahotsa jarri duen, Irene Aldasoro. Irene Aldasoro gure bideatu itzultzaileetan ditugun bitxi argietako da. Bai dugu batzuk, bera tarteko dago eta bitxi horietan preziatu ditako. Aipatuko dut, The Guardian egunkariak eleberri honi eta idazle hori buruz esandako gauza. Honako hau esan zuen egunkari hori. Baliteke jende normalak ez jardutea, oraintxe gazte izateak esan nahi duenez. Hori baino gai hobea du eleberriak. Hau da, edozein garaitan gazte izatea eta maite minduta egotea zer den, hori da gaia. Ondo, zer noka klasikotik edo, klasikotasunaren ezaugarrietako bat, baldin bada, garaiko edo uneko sensibilitatea jaso, eta hori, mendez mende edo hitzeturrengo belaunaldietan, baliagarria izatea eta hortik zerbait atera izatea, nik uste dut alde hortatik begiratuta, nik uste dut aukerak badituela. Izan ere, gaiak zein den, oraindik ez dut erabaki zein den novela honen gai nagusia. Egiten dituenean azterketak, zein da honen gai nagusia. Ez dakiten maitasuna edo beste zerbait. Nik ikusten ditut txiriko ondatuta 3 gai nagusi bezala. Bat da, gazte izatetik nagusitasunera edo heldutasunera iristeko bidea. Eta bide batez esan da, eta oso ondo aukeratuta dago nire iritziz titulua normaltasunera, komila artean. Bide hori, gero maitasunaren indarra, ere bada beste gai bat, sexua ere dago, eta gero dago beste 3. bat, besteak, alegia, beste pertsonek, norberarengan zenbatereneko eragina izan dezaketen zure aukeretan eta batez ere gazte garaietan eta nik uste dut nire ikuspuntutik 3 horiek daramatzala txirikordatuta kontakizunean zehar. Bakardadea dago, hasiera-hasieratik dago bakardadea, esate baterako, institutu garaiko zeran, bat naiz eta izan aberats familia batekoa eta herri txiki hortan eta institutuan baztertuta dago. Hori izan daiteke bakardadearen arrazoietako bat, baina familian ere arazo latzak pasatutakoa da eta pasatzen dituena da, dago bakardade bat. Eta gero dago honen mutila, baita ere oso ospetsua dena eta oso ondo ikusia eta naiz eta familia pobre eta ez oso parte honekotik etorritakoa izan, deneko onartzen duten mutil sano, esan zagon normal eta jator bat da, baino bere barruan ez du bere burua ikusten. Bera ere bakarrik sentitzen da eta bere nahiekin edo bere desioekin, bere eta horiekin guztiekin ikusten du inguruan ez datorrela bat edo berak beste zerbait ere nahiko lukela.
ezer eskatuko diegu kazetari laguntza. Eta ona detaitzen egin horretek zer dioaren liburu honi buruz. Irakurleak emozionalki astoratzeko gai da. Liburua bukatu nuenean, munduari beste era batez begiratzera deliberatuan.